Bideo honetan hasiko gara azaltzen zelan ebazten dan edozein triangilu. Gogoratu, triangilua zuzena zanean, formula hauek erabili ahal direla. Lehenengoa da Pitagorasen teorema, hipotenusaren karratua berdin kateto karratua gehi kateto karratua. Bigarren formula dala edozein triangilutan hiru angeluen batura 180 dala, baina triangilu zuzena danean eta angelu bat zuzena dela kontutan harturik, orduan geratzen dana horrela. Alfa gehi beta izan beharko dela 90 gradu. Eta gero ditugula sinu, kosinu eta tangentearen definizioak. Baina triangilu zuzena ez danean, formula hauek ezin ditugu erabili. Orduan, hau zelan konpontzen da. Hiru angeluen batura, bai izango da 180 gradu. Hori alda erabili. Eta beste aldetik eukiko dugu. Alde batetik sinuaren teorema, eta teorema horretan triangilu baten angeluak beren aurkako aldeekin erlazionatzen dira. Eta gero, beste aldetik daukagu kosinuaren teorema. Teorema horretan hiru formula agertzen dira, eta formula horretan agertzen direnak dira. Angelu baten alde baten karratua dala beste bi aldeen karratuen batura, ken bi aldiz, bi alde hauen arteko biderkadura, bider kosinu a. A da hasierako aurkako angelua. Hori berdin egiten da edozein alderekin. Orduan, hiru formula hauekin aldira ebatzi edozein triangelu. Hori bai, beti euki beharko ditugun datuak beti izan beharko dira hiru datu. Eta orduan bereiztuko dira kasuak depende zeintzu diren emandako datuak. 4 kasu bereizte dira. Lehenengo kasuan, suposatzen da, hiru aldeak ezagutzen direla. Bigarren kasuan, ezagutuko ditugu bi alde eta hauen arteko angelua. Hirugarren kasuan, ezagutzen dira bi alde eta baten aurkako angelua. Eta laugarren kasuan, ezagutzen dira bi alde bat eta bere alboan dauden bi angelua. Claro, bi angelu ezagutzen direnean triangelu baten, hiru angelu ezagutzen dira. Hauen arteko batura 180 gradu direlako. Hurrengo bideoetan azalduko dugu banan-banan kasu bakoitza.